Zortzigarrena da, eta aldaketa ugarirekin dator. Alde batetik hemendik aurrera ez dira programazioak izango baizik eta unitateak, nolabait zuen lanen o zuen zereginen deskriptoreak diren hauek, badakite ziur aski zuei berdin zaizuela, azkenean lan egingo baituzue, baina iruditzen zaigu askoz ere argigarriagoa dela unitate izena edo kontzeptua erabiltzea. Horretaz gain antolaketa ere hankaz gora jarri dugu, eta hoxe, berdina, lana egingo duzuelen bezala, sartuko zarete eta ikusiko dituzu eginkizunak eta baina arte bezala nabigatuko duzue, baina hauek modu ezberdinean antolatuta egongo dira. Hasieran atazak topatuko dituzue, eta atazak dira normalean edo gai edo helburu baten ingurun bildutako zeregin multzo bat, eta gero topatuko dituzue bi mintzasaioetako azalpenak, eta gero azkenik osagarriak. Eta osagarrietan topatuko dituzue orain arte, hainbeste erabiltzen genituen ariketan nolabait esateko suelto horiek, bai? Testo bat entzun, galdera batzuk erantzun, eta bar. Ikusiko duzu, nik uste dut ez duzuela arazorik eukiko aldaketa hauekin, dena dela, badakizue, inongo zalantzarik edo baduzue, forora bota mezua laster batean argitzeko. Berdina, eskatuko dizugu iritzia, ea zein gustatzen zaizuen, ze antolaketa gustatzen zaizuen gehien, edo horrengoa edo aurrekoa, baina hitzengo dugu bai mintzasaioak nik uste dut esparru egokiak direla horretaz hitz egiteko, beraz komentatuko dugu, aldaketa hauek zen nolako eragina eduki duten zuen lanean. Gero egin behar duzuena, labur gehiegi ez lutzatzeko, adibidez, hipotesiak idatziz jarriko dituzue, asmakizun bat azaldu beharko duzue, mintzasaioan, besateko deskribatu beharko duzue, mintzasaioan eta besteek asmatu beharko dute. Zein den asmakizun hori, email bat edo e-posta bat, besateko, bidaliko diozue lagun bati, aholku batzuk emanez, gero gutun bat idatziko duzu, argudio gutun bat, azaldu zergaitik etzareten joango baserri batetara, bizitzera, zuen lagun batek eskatu dizuen moduan. Eta, bigarren mintzasaioan adibidez, personai mitologiko bat azaldu beharko duzue. Guk emango dizkizu batzuk aukeran, zuek bat alabeste aukeratuko duzue, eta horren jasotako informazio guzti hori nolabait azaldu beharko duzue, labur bildu eta azaldu beharko duzue mintzasaioan. Osagarrietan berriz, esan dakoa, bai entzungai batean edo irakurgai batean oinarritutako irakurri entzun eta galderak erantzun edo hutsuneak bete eta horrelako ariketak. Baina batez ere, 3 gutun ikusiko dituzue, nik uste dut interesgarria dela, oso importante dela. Ereduak aztertzea, eta orduan 3 gutun eredu aztertuko dituzue. Eta, lan diferenteak ingo dituzue, baina batez ere uste dut interesgarriena izango dela, azkenean azpimarratzea testu inguruak duen garrantzia. Eta zenolako garrantzia duen testu inguruan ondo kokatzea, batez ere helburua bete nahi dugu, eta lana txukun egin. Eta gero osagarrietan ere, azkenean gramatika alorrean edo morfosintaxi alorrean edo datak nola idazten diren ikusiko dugu eta ikasiko dugu, eta baldintza hipotetikoarekin arituko gara ariketa pare batean, eta orduan ez beldurtu baldintza hipotetikoarekin. Eta batez ere, ezberdinduko dugu zer den baldintza hipotetiko orainaldia eta zer den baldintza hipotetikoaren lehenaldia. Horixe da gutxi gora bera 8garrenak daukana, gogoratu, oso aldatuta dator, baina ez dut uste, edo ez dugu esateko eragin handirik eukiko duenik. Dena dela esan dakoa, komentatuko dugu mintzasaiotan, edo bestela bota mezua, edo esaiozue tutorei. Honegin, eta dena espero bezala atera daila, bai? Aio!